Badaude soluzioak, aurrean kalitateko jokalariak badauzkagu, eta aukera bat baino gehiago dago. Aldaketa bakarra izan daiteke, baina ez du argitu Ilarramendik derbian bezala atzerago jokatuko duen edo ez. Ondo dakit jokalariek non jokatzea duten gustoko, baina taldearentzat onena zer den ikusi behar dut. Asierrek esaterako aurrerago jokatuta pase erabakigarria eman zuen Bartzelonan. Reala konfidantzaz da, Betis aldiz azken 2 partiduetan 8 gol jasota. Gure kalitateak gehiago emango digu aurkariaren ustezko ahulguneek baino. Montanie baiko da, naiz eta kanpoan jokatutako azken 3 partiduak galdu. Konfiantza badut. Etxetik kanpora taldeak gero eta hobeto ari da, eta Betisen kontra oso ondo ateratzea espero dut. Garbi du, Anoetatik urrun, puntuak pilatzeko garaia heldu dela. Badakigu etxetik kanpora puntuak bildu behar ditugula, txapelketan bide ona har dezagun.